40 urte pasatu dira eta oraindik minez gaude. Minez gaude gure senide Angel Otaegirentzat ez dagoelako justiziarik. Justiziarik ez dago guretzat, eta oraindik larriago dena egia jakiteko, zer pasatu zen jakiteko, eskubiderik ere ez dugu. Kereila sartu gendun, eta kereila ez du tramitera onartu Azpeitiko epaitegiak. Horrelako konturen bat, baina ez, Azpeitiko epaitegiak bi foliotan, erabaki du tramitera ez onartzea, funtsean bi arrazoi emanik kasu hauetan Espainiako auzitegiek erabiltzen dituzten bi arrazoi emanik. Bat, gertakizun haiek 51 urte pasa direnez preskribatuta daudela, eta bi, horretaz aparte, preskripzioa ez dagoela norbaitek erabakiko edo pentsatuko balu, amnistiaren lege bat, amnistiaren legea promulgatu zela 1977an, lege hori oraindik ere indarrean dagoela, eta orduan lege horren arabera ere gertakariek ezin dirala ikertu. Bai, 40 urte pasatu dira, eta preskripzioaren aipatzen da, guk uste deu eta defenditze deu preskripzioa ez dagoela eta nazioarteko legeria, kasu honetan aplikagarria dela, eta beraz, krimenak, gizateriaren aurkako krimenak ez direla preskribatzen. Angel Otaegiren fusilamendua sinatu zuen, berretsi zuen, ministro kontseiluko kide batzuk, bizirik daude oraindikan, bat oendala 20 egun, egon da Madrilen Frankoren omenaldiko edo oroimenezko ekitaldi batean, han bertan kalean egon da, persona hori, sinatu zuen, fusilamendua sinatu zuen persona hori, ez da sekula, epaitegi baten aurrera azaldu, ez du azaldu behar izan, orduan egindakoengatik.